Donkey Kong eta bere herrialdea. Donkey Kong, eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zerta. Donkey Kong. Donkey Kong. Donkey Kong. Eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zerta. Donkey Kong heroia. Eio, Donkey Kong gora gora, hemen dator banana zerta. Jarraitu koko horri. Egun bat baino ez da falta muskerren aurkako futbol partidarako. Urduri altzaude. Urduri? Zergatik ba? Bai jokalari garrantzitsuena izanik etzarelako entrenatu. Eta galduzkero lehenengo aldia izango litzatekeelako. Eta hori munduko gauzerik txarrena litzateke? Lasaitu, txikito. Ez dago zertan urduri jarri. Oraintxe entrenatuko gara honekin. Kontu zibilia harrapatuko gaituzteta. Bai, jauna. Banana zarta! Orain nago urduri. Ez du itxura txarrik. Dena dela. Zergatik etzara beste hanka saiatzen. Banana zarta! Uianeko zomorro jostariak! Hala! Hankan diren ostikada izango da denboraldiko jokaldia! Begira noraino doan kokoa! Ez dago gaizki! Futbol espioiak harrapa ditzagun! Bai, jarrapa ditzagun! Hore jokapena ez da segurua! Atzera! Atzera! Eman eskerrak bere ostikada ez duelako zuen bustanetan probatu! Horri deitzen aldiozu futboleko ostikada. Nire amonako beto joko nioke baloiari, eta oin palmatuak ditu. Zenbat aldiz esan dizuete zibiltzeko hemen barruan jolasean? Emaidazue baloia! Ederki. Ezin liteke. Ezin dut sinetxi. Urteetako gaiztotasun ikaragarriak saria izan du azkenean. Eta zuek mukizu gaiztotxok. Txantxe egina izan diozue osaba krokoputzi, Gauzatxo ederrau futboleko baloia zela sinetxarazin nahi. Bai. Esan, Klump, esan nondik nora eskuratu duzun, dena jakin nahi dut, infernuko xetasun guztiekin. Tira ba, hil edo biziko misioa izan da. Seguraski gutako inorretzen bizirik itzuliko, arriskoa bazter guztietan, eta alako batean, ara non zegoen kokoa. Batera egin dut, eta bestera, arrastaka ezker eskuinera, etxaiak zu egiten zuen etengabe, eta orduan... Ondartzan aurkitu dut nik. Tira, dena dela. Axola didana da. Azkenean neure eskuetan zaudela, ederroni. Neurea da kristalesko kokoa. Bai, eta non dauka? Nahikoa da. Amaitu behingoz txantxekin. Orain, kristalesko kokoa neure eskuetan dudala, unibertsoko misterioak jakingo ditut. Kokoak dena esango dit. Ez distirarik, ez burrumbarik, ez ezer? Behar bada, entxufatu beharra dago. Behar bada zera, koko arrunta baino ez da, jauna. Hau ez da kristalesko kokoa? Pentsatu du, Nola enaiz lehenago konturatu, babo ergeralakok, oherako bidea aurkizen ere ez dakizue eta. Are gutxiago kristalesko kokoa lapurtzeko moduren bat asmatzen. Zeure errua izan da hau! Galte dezaketzera zergatik, jauna? Lerdo utxazarelako eta ez dakizulako kokoak bere izten! Baina bera ere engainatu du gorentasun nahazterra zalakoa. Engainatu? Nien hau ezerk engainatzen. Gainera, horrek ez du ezer esan nahi. Egon pixka bat, baldin eta ni krokoputz, kongo-bongoko izakirik azkar, zorrotz eta bizkorrena nolabait, nola esan,
Nahastu banaiz kristalezko koko faltsu honekin, beste nor nahaz daiteke. Gutxienez, Krusata biok, jauna. Zuek nahaztea ez da gero munduko erronkarik zailena. Baina ikusiko dugu zer egiten duten tximino ergeloiek kopia ederronekin. Bai. Ez dakizue zein zorionekoak zareten nizuen entrenatzailea izanik. Tximino eta Muskerren arteko lehenengo futbol partidan Edi Jetia eta Bluster entrenatu nituen. Eta jokaldi bikaina asmatu nuen. Zaila xamarra da, baina horrekin ez dago galtzerik. Ui! Ezin zarete minutu batez geldirik egon batetik bestera jauzika ibili gabe, Barkatu, baina onartu behar duzu aspergarri xamarra dela. Aspergarria? Hau aspergarria dela? Ba, hau... Ez dakitzea raio den hau. Ui! Zuen tontokeriekin nire jokaldi zoragarria antzarazi didazue ergelok. Blusterren gana joango naiz, ea berak gogoratzen duen. Arkarreta handia jartzen zuen, ez nik ezagutzen ditudan beste tximino batzuek bezala. Krankik ez digu lanik emango. Az dezagun trukaketa operazioa. Esaten ari naizea gogoratzen duzun zein zen jokaldi bikaina! Arraina, baina ze arrain, hemen ez dago arrainik. Jokaldi bikaina! Gaztaina? Goseak baldin bazaude bideokerra hartu duzu, ez duzu ikusten hau Upel fabrika dela? Futbola! Nola txotxola? Hori da neska gaixoa tratatzeko modua, ez dago langileak horrela tratatzerik. Auzitara eramango naute, eta gainera, ez diot inori utziko kandiriokerrik egiten. Bai! Antza berak ez du berdin pentsatzen. Berdin dio. Neuka aurkituko dut jokaldi bikaina gogoratzeko modua. Prest? Aizue, tximino! Zingira usaina sumatzen hasitanengoen. Begira, zer daukadan? Erotu al naiz edo kristalezko kokoa dauka horrek. Galderak zati biditu eta baiezko erantzuna bietan. Arrapatu dut! Zabaltzazu, txikito! Nola arraioa zaparreratu duten nazkante hoiek kristalezko kokoa izkara? Tximino jauzkaria, koko hemen dagota! Ara, zer gertatzen da hemen? Ez dakit! Mil esker, eskerrik asko! Emaitazu kokoa! Ui! Nirea, nirea! Kakazarra! Nirea! Nirea! Ui! Hartu kokori ergelorrek! Ederki! Zuk ez neure ergelak baino! Nirea! Bidaia hona izan! Nirea! Ona hemen bat eta hemen bestea. Ei! Oh, ez, hasitako lekuan gaude. Gurea da, Kruxa! Orduan, ez da nirea. Tira ba, hau niretzat eta tori hau zuretzat. Gogoratu dut jokaldi bikaina! Antzarazi egin didazuen gogoratu dutan dena delako hura! Zer gertatzen zaizu, Donkey Kong? Zergatik utzi diezun arrasti babo hoiei hemen sartzen? Eskertu behar zenidake eta ez herrieta egin. Egia da, nire lagun min eta kongo-bongoko buruzagi honek kristalezko kokoa berreskuratu du. Bai, berriro ere. Baina nire jokaldi bikaina harrigarria antzarazi dit. Horixe da tximino honek egin duena. Ei, agian kokoak gogoratzen lagunduko dizu. Ara, hori izan da urtetan esan duzun gauzarik azkarrena. Mil esker. Kristalezko kokoaren itxura du. Kristalezko kokoaren usaina du. Kristalezko kokoa dirudi benetan. Hau zoriona, hau sedanik nahi nuena. Goza dezadan, nire bizitzako unerik gozoena. Neurea da boterea, hau baixari merezia. Nire garaipen estia. Badakizu zer esan nahi duen, neuk dut botere guztia hemen. Belauniko ikusi nahi zaituztet. Badakizu zer den.
Zergatik ez didazue bihotza urratu? Ta orain zer dator? Alproja zikin hori da kokoaren jabe. Gureak egin du, orain nola konpondu? Hauxe da gertazitekeen gauzarik txarrena. Honekin galduta naude. Ondamendia, Tximino ergel buru handia. Orain zoazte hemendik eta ekarri kokoa bueltan. Eta ez itzuli, ura eskuratu arte! Ez kezkatu, berreskuratuko dugu kokoa. Krokoputzenera joan eta bueltan egongo gara berehala. Tximesta nahi baduzu, tximesta izango duzu. Mantxu bilita ere azkar gabiltzagu. Itxia ozulo zikinoiek eta bia zaitezte lehen bailen! Eta eraman hemendik zabor puska balio gabe hau! Banana sarta! Uhu! Onartu beharra daukat! Gero eta hobeto jotzen duzu zure hankandi ostikada! Aizu, Donkiko, nederki zabiltza, baina pasaidazu behingoz! Tori lagun, ara zein ondo darabiltzazun ointxok. Hauxe da gure arma sekretua. Nire oin handiekin eta zure ointxoekin ez daukagu futbolean galtzerik. Oin handia ostiko emateko eta txikia baloia pasatzeko. Egun pizka batean. Zer da? Jokoaz balia gaitezke kokoa berreskuratzeko. Guatzen, ideia bat izan dut! Mundiala izango da! Kruxa! Baltzatoz futbolean jokatzera. Aizu, Kruxa! Jokatu nahi? Irte naiteke jolastera. Bai, baina kontu zautuekin. Ez aztu gero baloia ekarri behar duzula. Non dago baloia? Hemen dago. Hau altzena izenuen baloia. Horixe, ederki Kruxa! Az gaitezen berehala jokoan. Kruxa, aurrera, jarri baloia jokoan. Hei, nire ostikada da hori! Saiatu berriro, Kruxa. Pasai guzuona. Aupa, jo ostikada eder bat. Egin dezakezu! Zer? Ia. Tori, Didi! Lortu dut! Zera hemen daukat! Zera Tori, Kruxa! Aldatu egin dituzu, ikusi egin dut. Ez zenuen ba ikusi behar. Didi, bota ona! Inork ez du nirekin jokatu nahi. Tori ostikada! Zer? Zergatik egin duzu hori, kristalezko kokoa pasatu diezu. Pase bikaina izan da, ezta? Egon! Ez aldi Didik benetako kristalezko kokoa eman. Aizu, Didi, okerrekoa geneukan, Tori hau! Ziurtzu daudela benetakoa? Ez dakit, ala dirudi. Ez ala? Ez dakizula, Donkikon ezin dugu okerrekoa eduki. Benetakoa eduki behar dugu. Esaidazu ez daukagula okerrekoa. Uste dut okerrekoa daukagula. Zer? Lasa, jaurek ere ez dakite, ideia bat dut. Tori mutilek, hauxe da benetako kristalezko kokoa, irabazi egin duzue. Banekien nik. Garai ezina naiz, Tori, hau zuretzat. Trukaketa ederra, goazen hemendik! Zoriondu egin beharko gaituzu, hemen dugu, onik eta osorik. Kranki? Kaixo, Kranki! Non zaude? Begira, kristalezko kokoa hemen dugu, kongo-mongo salbu dago, eta horrek banana merezi du, ez alduzu uste? Donkiko negon, begiratu honik, Krankiko arra utzi digu. Zergatik ezote digu bere holograma bidali. Ez dizuet holograma bidali, zuek biok, astakirtenok, kristalezko kokoa galdu duzuelako. Mendi zurietara joan naiz ediletiari jokaldi bikainari buruz galdetzera. Mirariz edo kristalezko kokoa berreskuratzen baduzue, ekarri dazue berehala. Ara, zergatik nahiko du guk horrelakorik egitea.
Utzi galderak egiteari eta egizu lerdo alakoa. Barkatu, hemen idatzita dago. Lasai, ez kezkatu. Guazen, kokotxo, freskatu beharra daukagu. Mendi zurietara! Tira, Edi, gogoratzen alduzu nik irakatsi nizun futboleko jokaldi hura. Norzu! Ni? Ni Kranki naiz, Kranki. Zure entrenatzailea. Kranki! Niko goratzen bai! Ongi, orduan gogoan duzu nola irakatsi nizuen zuri eta Blusterri. Nor Bluster! Tximino aberatsi guingarria, pivotea eta matxoa daukana. Niko goratzen! Irakatsi nizuen jokaldi hura. Gogoratzen duzu? Baina nora zoaz? Trukaketa bikaina! Horixe, trukaketa bikaina. Gogoratzen duzu? Ez gogoratzen, egunkarian apuntatu. Neurea zara, musutxoak emango dizkizun. Zer raiotan nari zara? Berorren saria zaintzen musukatzaile lerdetsua. Etzen nabetxa, benetan neurea zara. Neurea, maite zaitut. Eta badakitzuk ni maite nauzula. Eta gure maitasunaren erakusgarri, zergatik ez didazu eskaera txiki bat betetzen. Ahor ba, bete idazu eskari bat oraintxe. Ez zerrez? Ez distirarik, ez burrumbarik, ez magiarik, ez zerrez? Nola usartzen zara krokopuz zure jaun eta jabeari aurre egiten! Klump! Zer dakizuzuk hori buruz? Ama? Ama? Zer nolako azalpena da ama? Tira, ba ez oso ona, berorren maiestatea. Hau ez da nire kristalezko kokoa! Behar bada egia da, jauna, baina alere, aukera handia daude koko hori birkokatu alizateko eta berorri ez lehitzeko, jauna. Non dago nire kokoa? Tximinoek daukate, jauna. Zingiretako ieslari zikin alakoak, narrasti hartaburuak. Argi dago zerbait ondo egitea nahi bada, norberak egin behar duela. Nik neuk aldatuko ditut kokoak eta zuek begiratu ta kitxo! Tira, guazen mugi! Guazen mugi! Zergatik goaz mendietan zehar berorren odoltasun oza? Tximino banana buru hoiek ez dutelako imaginatuko hemendikoa zenik. Tira, azkar, nire ontsoak izoztu egingo dirata! Donkey Kong, zoaz astiroago, ez daukaguta inorratzetik. Eta ez dugu inor edukiko! Horra pasazue! Begira, ona zer dudan! Didi botako dut mendian bere lan! Ez zara, hor sartuko, bola hau ipurtulotik dizut, sartuko! Kontuz gero nirekin, kontuz gero lagun, salbatu nahi baduzu, negozia dezagun, egin tratu lasai, ez da bekatu, emaidazu kokoa eta zuretzat dede! Ez gero, ez diota benetan! Nik ez dut errukirik da enabil txantxetan! Ez dabil txantxetan! Tira bazea raiodak kontratua, laguna data niretzak uste sakratua! Emaidazu kokoa eta zuretzat didi, amarrean zenbatu kokoa eskuratu, bat, bai, bat! Azten du zerbala! Kontuz lagun, ez egin, gezurretan dabil! Gutxi daude munduan, bera bezaina bil! Bi ederki, esan agur didiri! Ongiak berako ezean akabo laguna, didi alakoko hau erabakiastuna! Penak itoko nau, baina entzun nau! Iru! Didirenak egin du! Iru, ez gurekin sumindu! Egon hor laguna, entzun poliki! Zu kokoa salbatu eta kokoak ni! Lau! Hautxe da nire plana, haien nebada! Harkorain kokoa eta eman ostika da! Zer? Bost! Nagusi egiko! Sei eta zazpi, ikusite gazi! Aurrera laguna, egizu ostika da! Badakit, esana entzun dizut, baina bikoko dauzkat aizeini egin txut! Zortzi! Egon, zalantzan nago ni! Ez dakit, hil edo bizi! Hamar! Izan hau Konforme, zerta! aurrera, banana zerta!
Kokoa txikitu egin du! Atera nazazue hemendik! Didi, mesedez geldi hor! Mesedez geldi hor! Ostikada bikaina! Hala uste duzu? Kezkatuta nengoen ez ote diodan bigunegio, baina orduan... Donkey Kong, lehenengo salbana zazu eta gero nahi bezain luze kontatuko didazu. Barkatu, txikito! Ene lagun mina, ondo zaude. Ondo nago, ez kezkatu, nien eiz bat ere kezkatu. Ara, begira! Benetako kristalezko kokoa edo faltsua izango ote da. Orduan ez dakizu zein eman diozun ostikada? Ideiarik ez daukat. Nik zu salbatzea baino eneukan buruan. Kokoa etxaiaren eskuetan galtzeko arriskua hartu duzu nigatik? Beno, zu nire lagun mina zara. Eta... hau ezpada benetako kristalezko kokoa? Orduan nire lagun mina izanik, Crankyren gandik ezkutatu beharko nauzu nire bizi osoan. Orain ikusiko dugu. Kristalezko kokoa da! Lortu duzu, Donkey Kong, lortu duzu! Beratu beharra zeukan. Begira, hor dator Cranky. Lortu dugu, Cranky! Kristalezko kokoa salbatu dugu! Ikusten dut tximinokote alakoa. Uste duzu zarra naizelako ez dudala ikusten? Orduan ikusi duzu Donkey Kong koko okerrari ostikada eman eta krokoputzi bidali dionean? Ei, zuk zer? Berdin dio, gogoratzen alduzu zeure jokaldi bikain ospetsua. Bai horixe, jokaldiari trukaketa ederra deitzen zaio. Entzun, benetakoaren itxura duen futbol baloi faltsua gordeko dugu zelaiaren bazber batean, eta orduan, inor begiratzen ez duenean, zer egingo dugu? Trukaketa ederra! Egina daukagu! Bazen egiten, ala? Neumonia harrapatzen badut, sopa egingo dut zuekin. Doministiku. Bai, doministiku, berorren odoltasun hotza.